Ekuazio ez linealen sistemak, ebatzi. Ekuazio ez linealen sistemak, sistemak bi edo gehiago ekuazio dauzkagunean. Giltzapen, lanketa, ebatzi esaten denean, x eta y-ren balioak aurkitu behar dira. X ni dauketen diru kopurua eta y nire lagunak daukan diru kopurua, adibidez. Metodoak, ordezkatze, berdintze, laburtze. Ez linealak zergatik x berbat eta y berbat dauden bezala, hemen x berbia agertzen da. Bigarren mailako aldagai bat izango dugu sistema honetan. Edo biderketak agertzen direnean, ez linealak deitzen zaie. Orain ikusiko dugu zer gertatzen den hauen ebazpena egitean. Lehenengo txukundu egin behar da. X, y eta bi. X berbi, x, y eta 0. Ezin da ezer elkartu, orduan horrela hasten gara. Ze metodo aukeratuko dugu? Lehenengo ordezkatze metodo erabiliko dut. Orduan, errexenetik askatu, errexena hemen, ekuazio hau da, eta hemen i askatzea izango da. Orduan, i eskubi aldera eramaten dut, eta bi x-ken bi izango da iren balioa. Hori da ordezkatuko detena, erabili ez deten ekuazioan. Hau da, bigarren ekuazioan, beste ekuazioan. Hasten gara, ordezkatze metodo erabiliz, hasten gea ekuazio horretan, ordezkatzen dugu askatutako iren balioa. Iren balioa esan dugu dela, i berdin bi x-ken bi. Hasten gara ordezkatzen, i ordez bi x-ken bi. Hemen txez da. Ordezkatzean, hemen biderketa egitea eskatzen zaigu, bi x berbi, ken bi x, berdin 0. Bigarren mailako ekuazio bada, iru x berbi, ken bi x berdin 0. Baina ez da osoa, ez dago osatuta. Orduan, hau bestera modu berezi batetara egin daiteke. Eta da, faktorizatu da biderkagai komuna atera, faktore komuna, x. Eta parentesiaren barnean, x horrek bidertzen duena, iru x ken bi geldituko litzeke. Faktorizatu ondoren, hasten geha pentsatzen. Biderketa bat 0 baldin bada, ze gertatzen da? Biderketa bat 0 izateak eskatzen du lehenengo biderkagaia 0 izatea edo bigarren biderkagaia 0 izatea. Hau da, soluzio bat, x-en balioa 0. Beste soluzio bat, iru x-ken bi berdin 0 baldin bada, iru x-ken berdin bi, x-en balioa eskatzen dugu, bi iruren izanik. Lortu dugu, x-en balioa, nik zenbat iru dauketen. Nik dauzkat 0 euro eta dauzkat baitere bi iruren euro. Orduan, orain, balio bakoitzarentzat iren balioa bilatu behar dugu. Ze ekuazioetara jotzen dut? Nik ekuazio bat behar dut non simplea da, erresa izan behar du, eta x eta y agertzen dira. Horrela, x-en balioa ordezkatuko dut, eta y balioa bilatuko dut. Lehen hau, nik askatzean y ekuazio lortu dut. Hau erabiliko dut. Orduan, x-en balioa 0 baldin bada, y berdin, bi bider 0 ken bi, 0 ken bi, minus bi izango litzeke iren balioa. X-en balioa bi iruren denean, iren balioa, bi bider biruren ken bi, lau iruren ken bi, hau da, lau iruren ken 6 iruren, erantzuna, minus bi iruren. Orduan, soluzioen nola erabiltzen da edo nola bukatzen da ariketa? Esango dugu, ekuazio sistema honetan lortu ditugun soluzioak direla. X-azpi bat, adibidez, astelenen nik 0 euro dauzkat, eta astelen horretan nire lagunak minus 2 euro dauzka. Eta aste artean beste soluzio bat, hau da, hau soluzio bat izango litzeke, eta hau beste soluzio bat izango litzeke, aste arteko adibidez. Aste artean nik bi iruren euro da x-en balioa, eta aste artean iren balioa nire lagunak izango lituzken, i horren balioa minus bi iruren izango da. Orduan, ekuazio sistema honek bi soluzio dauzka. Astelenekoa eta asteartekoa, bi soluzio. Beste sistema bat, kasu honetan laburtze metodoa erabili behar dugu. Ez dago txukuntzeko ezer, baina laburtze metodoa erabiltzeko x-ek parean, y berbik parean, berdinketak parean eta zenbakiak parean. Zer egingo dugu? Batuketa egingo dugu. Eta batuketa egitean, bi x berbi ik desagertuta gelditzen dira, eta hemen zenbakia gelditzen zat. Hau da, bi x berbi berdin 50, x berbi askatuko dut, x-en balioa nik zenbat diru dauketen edo x-en balioa jakiteko, x askatzen dut, x berbi lehenengo 25 da, eta
X berbi baldin bada 25, X da plus minus 25. Hau da, bost eta minus bost dira Xek izango ditun bi balioiek, baina ez da nahiko Xen balioa jakitea, I ere kalkulatu behar da. Zergatik, sistemaren soluzio bat izango da X eta Y balioak hartuko dituena. X denean bost, aukeratzen dut lehenengo ekuazioa. X eta Y dauzkan ekuazio bat izan behar du. Lehenengo erabiliz, bost ordezkatzen dut Xen ordez. Bost berbi 25, gehi berbi berdin 41. 25 beste aldea kentzen bidaltzen dut, 16. I berbi berdin 16. Hau da, I berdin plus minus 16, I berdin lau eta minus lau. Hau da, Xen balioa nik 5 euro dauzketenen, bi balio dauzka I honek. Hau da, astelenen nik 5 euro, eta astelenen nire lagunak 4 euro. Aste artean nik 5 euro, eta nire lagunak minus 4 euro. Hau da, asteleneko soluzio bat, eta hau beste soluzio bat izango litzake. X mantentzen da, baina ni aldatzen da. Xen balioa minus 5 denean, ze soluzio dauzkat alde honetatik? Berriro, aukeratzen dut, ekuazio berdina, eta hor ordezkatzen dut, Xen ordez, minus 5, parentesiaren barnean, berbi egiteko. Minus 5 berbi 25 da, kentzen pasatzen dut, eta 16. I berbi 16 baldin bada, I da plus minus 16. Hau da, Iren balioa da, lau eta minus lau. Hau da, Xen balioa minus 5 denean, I honek hartzen ditu bi balio ezberdinak. Orduan, X denean minus 5, I izan daiteke lau, eta X denean minus 5, I izan daiteke baitere minus lau. Orduan, beste bi soluzio dauzkat. Asteazkenean, Xen balioa minus 5 eta Irena lau, eta ostegunean, Xen balioa minus 5 eta Irena minus lau. Orduan, esan daiteke bukatzeko, ekuazio sistemaren soluzioak lau direla. 5 lau, 5 minus lau, minus 5 lau, minus 5 minus lau. Kasu honetan berdintze metodo erabili behar dugu. Begiratzen baldin baduzu pixka bat, bi berbi daukat lehenengo ekuazioan, eta bi I berbi daukat bigarrenean ere. Orduan ez dago I edo X askatu beharrik, hau da, bi ekuazioetan gauza berdina askatu behar da. Posible da, hemen bi I berbi askatzea, eta hemen ere bi I berbi askatzea. Hau da, bi I berbi da berdin 35 keniru X berbi, eta hau, eskubialdera eramaten dut, lotura ikurra positiboa izan dadin, eta bat kentzen, orduan, bi I berbiren balioa bat baita ere, X berbi ken bat. Orduan, berdintze metodoa erabili daiteke horrela. Bi berbi eta bi berbi berdinak direnez, orduan, berdintzen ditut, bi berbiren balio bat X berbi ken bat, bestearekin, 35 keniru X berbirekin, eta hemen hasten naiz lanean. Zer daukat hemen bigarren mailako ekuazio bat, orduan, Xek alde batera eta zenbakiak beste aldera. Lau X berbiken 36, berdin 0, bale. Ez da osatua bigarren mailako ekuazio bat da, baina X dauka gai batek bakarrik. Orduan, kasu hauetan, egiten dutena da, Xen balioa askatzen jun, hau da, lau X berbi eta 36 beste aldera bidali, lau zatitzen bidali, X berbi da 9, orduan Xen balioak dira plus minus, erro 9, hau da, 3 eta minus 3. Bale. Sistema baten soluzioak emateko eman behar da, soluzio bakoitzeko X eta Iren balioa. Orduan, Xen balioa denean 3, bilatzen dut Iren balioa edo balioak zein diren edo ze balio hartzen duten. Ze ekuazio hartuko dut, hartu behar ditut X eta Y, batera dauzkan ekuazio bat. Orduan, lehenengo hau hartzen dut. X berbi ken bi I berbi berdin bat horretan, ordezkatzen dut, Xen ordez 3, 9. 9 ken bat, 8 da, bi I berbi. I berbi izango da, 8 zati bi, lau. I berbi baldin bada lau, I da plus minus, erro lau da plus minus bi. Orduan, Xen balioa, nik 3 euro dauzketenen, nire lagunak izan ditzake edo 2 euro, edo minus 2 euro. Orduan hor, bi soluzio dauzkat. Hau da, Xen balioa 3 eta Iren balioa 2, astelenen adibidez, eta aste artean beste soluzio bat izango nuke, beste goera bat, Xen balioa 3, nik 3 euro, eta nire lagunak minus 2. Bi soluzio bat ditut. Ekuazio berdina hartuta, lortuko ditut X minus 3 denean, ze beste balio hartzen ditun I horrek. Baste naiz, hartzen dut ekuazioa, eta Xen ordezkatzen dut parentesi batean sartu minus 3. Minus 3 berbi 9 da, 9 ken bat 8 da, bi I berbi. Eskubialdera ematen dut. Orduan, bi berbi baldin bada 8, I berbi da 8 zati bi, lau. I berbi lau baldin bada, Iren balioa
aurkitzen dut. Plus minus, erro lau, hau da, plus minus bi. Orduan, x-en balioa minus iru denean, iren balio izan ditzake bi edo minus bi. Orduan, beste bi soluzio dauzkat, asteazkeneko egoera adibidez. X-en balioa minus iru eta irena bi. Nire lagunak 2 euro dauzka. Baina beste egoera bat ere badago, osteguneko adibidez. Eta osteguneko egoera hori izango litzeke. X-en balioa da minus iru eta irena minus bi. Hau da, ekuazio sistemaren soluzioak lau dira. Iru, bi, iru minus bi, minus iru bi, eta minus iru minus bi. Ekuazio sistemaren ebazpena. Ordezkatze metodoa erabili behar dugu, baina lehenengo txukundu egin behar dugu, zekatik hemen izendatzaileak dauzkat. Nola txukuntzen da? MKT. MKT 3xi. MKT 3xi baldin bada, zer ezarri diogu x-eri? 3i. Zer ezarri zaio i honi? 3x. Eta zer ezarri diogu 3 honi? Xi. Xi, orduan ezartzen dut, minus bi, zenbakiari, bidertzen. Izendatzaileak ahaztu daitezke, eta bi ekuazioekin gelditzen gara. I askatu egin dut, zekatik ordezkatzen metodoa erabili behar detenez, sinpleenean I askatzen dut, eta komplikatuenean ordezkatzen dut. Azten naiz ordezkatzen, I ordez, biken x. I ordez, biken x. Iru bider biken x, gehi, iru x. Berdin, minus bi x, bider biken x. Biderketak egiten ditugu, eta bidaltzen ditut denak eskubi aldera. Bigarren mailako ekuazio bat lortu dut. Hau ebazteko betiko formula erabiltzen dut. Formula hori ebatzi, ekuazio hori ebatzi, edo bere, honen balioa 0 baldin bada, bere erdiak ere 0 balio du. Eta soluzio berdinak lortuko ditut, hau ekuazio ebatzi edo beste hau ebatzi. Baina zenbakiak txikiagoak izango dira. Orduan eragiketak errezagoak. X berdin, minus b plus minus erro b berdi, ken lau ac zati bi a. 12 eta lau, 16. 16 zenbakiaren errokarratua, lau. 2 eta lau 6 zati bi, iru. 2 eta minus lau, minus bi, zati bi, minus bat. Bi x-en balio lortu ditut, baina ekuazio sistemaren soluzioak emateko eman behar dira x eta iren balioak. Ekuazio sistemaren soluzio batek dauka x ematen digu x-en balioa eta iren balioa. Orduan, x denean iru, x denean minus bat, bakoitzari iren balioa bilatu behar diot. X denean iru. Hartzen dut, aurretik i eta x lotzen dituen ekuazio errexena, i berdin biken x. Ariketa honetan erabili detena. Orduan, iru baldin bada x-en balioa, biken iru minus bat iren balioa. Eta x-en balioa minus bat baldin bada, bi ken minus bat, bi gehi bat, iru. Orduan, esan dezakegu, ekuazio sistema honen bi soluzioak direla. Asteleneko eta astearteko adibidez. Ni dauzkat 3 euro, nire lagunak minus bat, ni dauzkat minus bat euro, nire lagunak 3 euro. Bukatzeko. Beste, ekuazio sistema baten ebazpena egiten dugu. Ordezkatzen metodoa erabili behar dut. Orduan, i askatzen dut, i da lau zati x, eta ordezkatzen dut, beste ekuazio honetan, i ordez jartzen dut lau zati x. Eta hasten naiz. Zer eskatzen dit formula berezia egitea? Formula berezia da a berbi, gehi b berbi, gehi bi a b. Berdin, 25. X berbi, 16 zati x berbi, x eta x simplifikatu egiten dira. Bat bidertzen bestea zatitzen, simplifikatu daitezke. 8 gelditzen da hemen, eta 25. 8 beste aldea bidaltzen baldin badet, kentzen, 17 gelditzen dira. Eta hemen dauzkat zenbakiak eta zatikiak nahaztuta. Orduan, MKT egiten dut. MKT x berbi izango litzeke. X berbi zati bat, x berbi bider x berbi, x berlau. X berbi zati x berbi bat, 16. X berbi zati bat, x berbi bider 17, x berbi. Izendatzaileak ahazten ditut eta laugarren mailako ekuazio baten aurrean aurkitzen naiz. Zer egin behar dira? Ekuazio sistema honen x eta iren soluzioa bilatzeko, x eta iren balioa bilatu behar ditut. X eta i. Orduan, hemen iritsi nahi laugarren mailako ekuazio batetara, ebatzi egin beharko dut eta x-en balioa bilatu. X-en balioa bilatu ondoren, gero ordezkatuko ditut x-en balioak ekuazio honetan eta irenak bilatuko ditut. Laugarren mailako ekuazio batean nola aurkitzen nahi zen, x berbiri t deitzen baldin badiot,
x ber lau t ber bi izango litzeke, eta horrela laugarren mailako ekuazio bihurtzen da bigarren mailakoa. Eta t askatzeko betiko formula erabiltzen dut, minus b plus minus erro b ber bi ken lau ac zati bia. Hau da, eragiketak eginez, t bi balio hartzen ditu. Hau da, 32 zati bi 16 eta 2 zati bi bat. Baina t hori deitu diogu x ber biri. Hau da, t 16 da, x ber bi da 16. Orduan x-en balioak dira, lau eta minus lau. Baina x-en balioak izan daitezke baita ere, t baldin bada bat, x ber bi da bat. Orduan, plus minus erro bat, plus minus bat. Hau da, x-en balioak lau daude. Orduan, balio bakoitzari, bilatu beharko diot, iren balioa. Ekuazio hau hartzen dut, eta hasten naiz, balio bakoitzari, x-en balio bakoitzari, iren balioa bilatzen. Orduan, x denean lau, x denean lau, lau zati lau, bat iren balioa. Hori, astelenekoa, asteartekoa, asteazkeneko egoera, eta osteguneko egoera. Ekuazio sistema honek lau soluzio izango lituzke. Bigarrena, x-en balioa minus lau denean, lau zati minus lau minus bat. Iren balioa bilatu dut. X-en balioa bat denean, lau zati bat, lau iren balioa. Eta x-en balioa osteguneko soluzioa osatzeko, x-en balioa denean minus bat, lau zati minus bat, bere iren balio dagokion iren balioa izango litzeke minus lau.